itzulgez edo itzulgez, nahi duzuen bezala ostartu. Badapi pizka bat egin dugun aplikazio bat enpresen dokumentazio eleanitza kudeatzeko. Estan gero eta hizkuntza gehiago erabiltzen dira, bi gutxienez, edo askoz gehiago. Orduan, ikusi hemen beharrezkoa zen nolabait dokumentazio lanitza kudeatzeko plataforma bat. Eta orduan hori izateko asmoz sortu genuen hau dela ia urte bete du. Horren egiten ditu 5 funtzio nagusia. Batetik egiten du euskarazko edo beste hizkuntzen itzulpen eskera kudeatzea, jendeak eskatzen duzena nahi badu, edo postulitzen geratzen badio ardunari, berak sartzen du aplikazioan, bidaltzen dio itzultzaileari, gero zuzentzaileak, batzutan itzultzailea berak, edo beste pertsona bat zuzentzen du, jasotzen du, ikusten da hilabete amaieran zer dagoen eginda, zenbat fakturatu da, zer dagoen egiteke, kontrol hori, itzulpenen kudeaketa panel bat dago, gero ikusiko dugu. Gero, baduke inkorporatuta bai itzulpen memoria. Gaur egun itzulpen memoriekin itzuli behar da, eta orduan baduke inkorporatuta itzulpen memoria. Edo zein Wordfast edo Travel dezazan. Gero bai, badauka zirkuito bat, euskera hutsez, edo erdera hutsez, o inglesez hutsez, laguntzeko langilei. Gero eta gehiago postu elektronikoz komunikatzen gara, bezeroekin, eta orduan igual, langile bat, inglesez moldatzen da, baina, igual, bidali baino lehen zuzenketa behar du. Orduan, aplikazioa pentsatuta goben dauka zirkuito bat itzulpenetarako, eta beste zirkuito bat, hizkuntza bakarreko testuak zuzentzeko. Idazten du, bidaltzen du, zuzentzen diote, eta segituan ja bidal dizaioke bezeroa. Gero garrantzitsua da pizka bat itzulpen memoriak eguneratzea. Itzulpen memoriak ez eguneratzea da, tresna bat eukitzea, baina ez garden bezala. Pentsatuta dago bereziki, sortzen bazen itzulpen memoria horiek modu erraz baten, alik eta errezen kudeatzeko. Adibide bat, udal bat aldatzen badu organigrama bi departamentuen izena, komeni da sartzea memorian, automatikoki lehen bat aldatu bat izena, da bidegintza aldatzea. Eta, erabiltzailea, enpresak, udalak, mota guztiako erakundeak, itzultzaileentzako batez ere itzulpen asko egiten baituzte, praktikoa da, ez? Saltatuko ditugu igual bengo hiru diapositip, eta joango gara igual hemen itzulpenak kudeatzea, biratuko du pizka funtzioak zehatzago, eskaintzen dituen funtzioak, ezta? Lehenengo da itzulpenen kudeaketa, ez? Enpresa batzutan, batez ere handietan, maneko buruko minamen mandezake, asko badira eskatzaileak, itzultzaileak ere asko badira, eta batzutan horiek koordinatzea, ez? Momentu batetan ibal txosten bat, bilu itzultze egon behar dira, bakoitzak oin arte ibal bere memoria izan du. Orduan, asko kudeatu behar dugunean, urrengo diapositiban, bi atzerago, hemen ikusten duzu pizka kontrol panela, ez? Kontrol panelan ikusten da, testu bati buruz, itzulpena edo euskera hutsezko testu bat, zer igual jakin behar da. Bidalita dagoen ala ez, zein den egoera, epe barruan eginda, epe barruan egiteke, epe eskampo eginda, eskatzailean orden, arduradunan orden, itzultzailean orden, izenburua, jatorria, izkopurua jatorrian edo mugan, oharrak, epea, kostoa, Orduan, norberak aukeratzen du zeren ikusi nahi dituen eta ze ordenean. Antolatzen du kudeaketa panela nahi duen bezala, eta hori ikusiko ditu bere eskaerak eta bere zerak. Orduan, laguntzen du batez ere enpresan dietan, fluxu hau ondo egiten, ez? Gero, dauka beste gauza bat eta da, helburua da langileak euskeraz lan egitea. Itzulpen zerbitzua, gehiago bihurtu behar mintzateke, zuzentzaile zerbitzua, edo laguntzaile zerbitzua, edo trebatzaile zerbitzua. Orduan, zer egiten du, izkera bat bidali baino lehen, abizatzen du, esaten du bitu, memorian, 1,75 baino gehiago eginda dago. Alere bidali nahi duzu, erralduna bada, bidaliko du. Horrialde bat jarri badugu itzultzeko, eta 3 laurden eginda badaude, igual langileak esaten du, animatuko naiz. Hau ez dira mar horrialde, gaur badauka denpora, eta norberak itzultzen du. Badauka gero zuzenduko dion norbait, eta orduan pentsatuta pizka, jendea bintzat animatzeko. Bidali baino lehen, gehien eginda dagoenean, 1,75, esaten dio beto, gehi baduzu, zeuk egin, ezta? Administrazioak malgutasun handia dauka, ez? Berak kudeatzen ditu, dana egin dezake, ez da, gure menpe edo beste, dana egin dezake, altak, bajak, esleitu, eskatzailea, irigintzakoa itzultzenak, bidaliko ditugu kanpo itzultzaile honi. Kultura blokoak, hobeto beste honi. Zuk zehazten duzun
nori zuzendu behar dion, itzuli eta zuzendu. Igual adibidez, bertako langilei trebatzeak zuzenduko izkiete testuak, eta kanpo itzultzailea, igual itzultzailea berak, erakundeko itzultzailea eta letzeko itzultzailea. Baita ere, edozen momentuen aldatu baten bat oporreta badoa, aldatzen duzu fluxua. Oin beste pertsona bat dago, beste batek egin behar dituztenak eta beste batek zuzendu. Ero kontratatzen zuenan kanpora normalean, ja kanpoko enpresak itzultzen dizu eta zuzentzen dizu. Horren jarriko dizu, berak egin beharko dizkizu funtzio bi. Kudeatzeko dauka aukera handia. Eta itzulpen asko dagoenean, edo hizkuntza askotan, igual itzulpen gutxi, baina enpresa askok igual dukate egin kataloga 6 hizkuntzetan, 8 hizkuntzetan, eta urtetik urtera aldatzen du oso gutxi, uneko 10 produktu berrien bat, azalpen berrien bat, egitea olako plataformarekin, lan laguntzen dio, ezta? Gero, itzulpenak, nahi baduzu ikusi pizka bat pantalla, non ikusten da, hemen dautazue diapositiba honetan. Bai, hemen dautazue. Alderantziz egiten oso modu zutean, bi zutabe sortzen ditu, ezkerreko zutabean jartzen du jatorrizko hizkuntza, behiratzen du memorian zer dagoen, ja, suposatzen dira itzultzen ari garela, esan dugu nik itzuli edo kanpo itzultzaileak, ezta? Orduan, zurrupatzen du memorian dagoena, berdina bada urdinez, ikusiko dugu urdinez, testuan zehar zer dagoen eginda. Begiratu baten, desplazatzen dugu kursorea beraino, eta berali ikusiko dugu zer dagoen, zer falta den, zer itxura daukan. Eta gero marroiz, 170 gora berdina bada esaldia, 170 gora agertzen zaigu beste kolore batez. Eta horrengo diapositiban igual hobeto ikusten da, hemen daukazue horrengo diapositiba. Bai, hemen. Marroiz agertzen dena begiratu behar dugu ondo, igual izan daiteke formatu aldaketa, igual gauza bat dago letra lobiz eta beste letra normalez, edo bat puntua dauka, beste puntu ez dauka, edo normalean gertatzen dena da igual, aldatu dela zati berri bat dagoela, edo iz bat ez dagoela esaldi berrian. Horren, iz bat ez badago esaldi berrian, ezabatzen du. Ezaten bitu, memorian topatu du, baina konparatuta horingo orderaz euskarazkoarekin, hemen justu ez dago ezer ezabatuta. Hemen topatu du bakarrik gauza berri bat, orduan berri azpimarratzen dizu. Orduan, marroiz agertzen diren esaldiak, oiek, euneko 90 berdiak dena, azpimarratuta dagoena da, memoria zaran etzegoena, baina berrian bai, gehitu dena, eta ezabatuta egongo da, lehen bazegoena, baina bingo esaldian ez dagoen. Laguntzen dizu pizka bat, harin batean, zintzu den diferentzia, zer gehitu den esaldi horretan, eta zer kendu den. Orduan, hori, basoaz itzulpena egiten, urdinak, saltatu daitezke, horre pasatu, ikus daiteke nork itzuli duen, hori beste memorietan bezala. Batezke data batzutan, edo itzultzailea, idatzen bagara, urdinak ez ditugu ikutzen, marroiak kontu zibili behar gara, eta jamaitzen dugunean klikatzen dugu, itzulpena bidali. Eta orduan, administratzuileak erabaki duena. Langilea badira, suposatzen da baten bat zuzendu beharko zaizkiola, pertsona batek jasoko du momentuan posta elektronikoan abizu bat loturarekin sartzeko, eskaera bat dagoela. Itzulpen bat amaitu dela eta zuzendu behar dela. Orduan, hori daukazue, zuzenketan nola ikusten den, 3 zutabe dauzkan diapositiba. Hor ikusten da, batetik zer jatorrizko hizkuntza zen izan den, erdian dago egindako itzulpena,
Eta gero ikusten dugu esaldiren bat, zuzendu nahi dugula, ez dugulako egoki ikusten. Horan, aukeratzen dugu esaldi hori, izan ditek lehenengoa edo 20garrena, edo 40garrena, klikatzen dugu eta ia kopiatzen dugu automatikoki erdikoa, baina gero horia aldatuko dugu. Eta gero memorian gordeko ditu 3. Gero nahi dugunean edozein momentutan, trebakuntza egiten badugu pertsona horrekin, adibidez, enpresa batean, edo udaletxe batean, ikusi aldugu, oharra ere ipina diogu, kontuz honekin, zau askotan ikusten dudan akatsa da, eta komentatu genuen, balio du pizka bat, zuzenketa lana, bai itzulpen enpresetan, bai trebatze hori lanetan, laguntzeko eta jarraitzeko. Horan, aipatu dugu hori itzulpen prozesua. Hemen, importantzia eman diogu zuzenketa prozesuari. Ikusten dugulako, askotan egiten den lan bada, baina ez da konstantzia geratzen inon bez, eta gero, beste memorekin ez da, eta honekin bai, pentsatuta gobe bai, aipatu duguan bezala, euskara hutsezko testuak. Euskara hutsezko, edo inglesezko testuak egiten ditugunean ere bai, importantzia hori. Orduan hori da pizka bat, igual aldaira edo aldaketan dira daukana beste aplikazioekin, ezta? Zuzenketa prozesua bereziki fluxu bat bezala tratatzen dela itzulpen prozesuan eta aparteko prozesu independente autonomo batean, ezta? Bueno, hori da itzulpena nola egiten dire. Bueno, galderaren bat igual gero hasten zaizkizu edo... Bueno, orduan batetik kontrolpanelen bidez itzulpenen kudeaketa, gero itzulpen hutsak eta zuzenketa hutzen nolabaiteko prozesua. Eta gero, konsulta edo. Hori ikusten da, bat aurrera bakarrik. Hemen hau holan ikusten dana, memoria eta historia konsultatzea. Memoria eta historia konsultatzea. Memoria eta historia konsultatzea. Hiru minutu, bale. Ja amaitzen dugu ja. Itzulpen ari garelarik edo zuzenketa bat, hemen goian daukagu bilatzailea. Horren, sartzen badugu bat, ikusiko duzu hemen 3 kolore daudela. Lehenengo, bilatuko du itzulpen memoriaz. Igual, konzeptu hori bai itzuli dugu, esaldia ez, horregatik ez agertu ez urdinez ez marroiz, baina hitz hori, konzeptu hori, memorian itzulita badago, agertuko zaigu. Bigarrenean, ikusten da, enpresako hiztegia. Enpresa bakoitza zorrezak ebere hiztegia, eta komeni da, jendeak ikustea, bai langile, bai kanpo itzultzaile, enpresa horretan bitza kontzeptu hori horrela erabili behar duela. Eta hirugarrenean, interneten dauden hiru hiztegi deketak garrantzitsuenen kontsulta. Bilaketa berean, begiratzen du, hori lehenengo memorian, bigarrena enpresako hiztegian, eta hirugarrenak interneten. Eta zergatik, egin behar dugulako, animatu jende guztiak, kanpo itzultzailea badira batez ere, enpresako langileak, erabiltzeko erdiko enpresako baldin badago. Gero badauka, testu prozesadorea ez da gogorra daukan bezain ondoz, adibidez zenbakiak ez ditu deklinatzerakoan ez ditu azpimarratzen ditu gorriz, hori ez dugu lortu betzea, baina, iz normalak bai egiten du gor bezala. Zuk idazten ari zarela, itzulpena noski azpimarratzen dizu gorriz, aukeratzen duzu, eta gehitzen duzu hitza, eta hori bai egiten du. Gorrek ondo egiten duen zenbakien deklinazioa, oraindik ez dugu lortu hemen ipintze, hori da akatzetako bat. Daukan beste akatzetako bat, eda pizka bat, gorfasteko ondo daukana da, irudi asko badaude, saltatzen ditu irudiak eta testu zoaz. Hemen pegatzen denez testu guztia, irudi asko daudenean, hobeto da, berak sortzen du itzulpen memoria bat itzulpen bakoitzeko, gorfasterako adibidez, eta gero pasatu hortik. Argazki askoko txostenak egiteko ez da oso praktikoa. Baina beste guztia, jendeak funtzionatzen badu testua utzekin, eta batez ez zuzenketak egin behar badira eta hori, oso ondo horretarako oso da aplikazioa. Sozializatzen duelako memoriak, denon esku jartzen duelako, ez da ezer instalatu behar. Bakarrik paseitzarekin webgune batera sartzen zara, eta horren enpresa batek alteman dizaieke langile guztiei, kanpo itzultzaileei nahi duenari. Ez da ibili behar instalatu behar duzu hau edo instalatu behar duzu bestera.
Gero jarraibideetan norberak ipintzen du bere enpresaren estiloa zein den itzultzeko. Jarraibideak badago aplikazioa berarena eta enpresaren estiloarena. Galderarik edo? Dago bako bertsio bat, nidazue aprobatu hor daukazu. Daude 2005 esaldira arte, eta baten nebe du ere enpresan probatu gauz, ez ere ditu jabetez probatzea doaini, ikusteko jendea konpontzen dena da ez. Eta gero, hobekuntza batzu, zerbait lekuta esan digute, falta zaizura hau edo, egingo balu, eta, 10 bat hobekuntza egin ditu jendearen ekarpenak, eta, nahiko irekita gauz, olako gauzak etengabe hobetzen. Metron egiten duan eta gaur itzultzen den gogoa aplikazio bat entzidez. Aplikazio eskatzeko? Eduki kudeatzaile batean. Orduan sortzen du batek eta pasatzen da bandeja batean. Editorea, itzultzailea, argitaratzailea. Datu base bat, itzulpen bakoitzaren eskaera. Eskaeren kukudeaketa. Itzulpenak ez dituzu egiten Norberto. Bertan egiten duzu. Dokumentu egiteko kukudeatzaile bat. Eskatzailea, edukitzak egiten da. Eta memoriak aprobetzatzen ditu edo ez? Aztertu beharko litzateke. Aztertu beharko litzateke. Lako esportazio, importazio. Aplikazio harik eta gehien berentzatuta edo zin gauza dira. Zerrena daukagu kalena, eta udal batek nahi badu merkatagintzako eskeni, importatzen duzu, gorfastetik, estel zerrenda batetik, igotzen dut, tartuko zeizu ja, goian, jenda konsultatzen dut. Hori aztertzen litzateke, merkatatzeko korresport leku baten, memoriak ere nahi zen. Vale,